¿Hola? ¿No te funciona? Yo sí, pero Viviana no, espera. Habla Viviana. Habla. ¿Me escuchas? Hola, ¿me escuchas? Bueno, ahora. Sí, sí. Arratsaldeon, entzuten da? Bai. Bale, bueno, arratsaldeon da ongi etorri apirilako udalbatzara, dakizu bezala aurreratu egin da, zubia dela eta ez dela, eta bueno, printzipioz gaurko jarrita dago. Hasteko esan, bueno, sartu zaigula azkeneko unean Viviana, ez da sartuko, bale, bertan utziko dugu orduan, bale, ba. Lehenengo puntua orduan, 2025ko martxoak 27ko udalbatzarrak egindako ohiko batzarraren aktaren zirriborraren onarpena. Zerbait esateko? Vale. Bozkatzen dugu? Aldeko bozkak? Vale. Hau batez onartuta gelditzen da. Vale. Bigarren puntu izango litzake Ordiziako udalerriko 88 eta 359 zenbakiko pantegien gaineko hileta eskubideen emakida esleitzeko baldintza juridiko eta ekonomiko-administratibo enpleguen onartzea, edo onarpena. Dakizuen bezala, hilerrian, hasigia pixka bat hor dauden panteoiak txukuntzen, eta lehenengoak libre dauzkagunak bi hauek dira, urgentzia zatatzen egia, eta gerora oandi falta zaizkigu batzuk garbitu inbar ditugunak, gorputzak edo gorpuzkina daudelako barruan, eta hori ere prozesu hortan bagaude. Beraz, hauek hasiko dira, eta gero ja ondoren besteak txukuntzen dituguen enean, pixkanaka panteoien emakida berriak abian jarriko ditugu. Orduan izango litzake hauen onarpena, eta horrekin ja prozesu hasiko gineake. Zalantzai balen baukazute, eta bestera bozkatzen dugu. Aldeko bozkak, hau batez onartuta gelditzen dira. Hirugarren puntu izango litzake, udal honen 2024ko aurrekontuaren likidazioaren onarpenaren kontu ematea. 2025 kali 000 espedientea. Hor, azaldu zen bezala, likidazioaren uste da azken zuzenketa bat planteatu zula kontu hartzaileak, hor badakizue urte hasieran metaketan akumulazioan kontu hartzaile bat eduki gendula, gero Irune berriro atera da, eta likidazio mailan zuzenketa bat planteatu zuen, badakizue likidazioa kontu hartzaile etzan burutzen den dokumentazio bat dela, eta dekretuz onartzen da, eta dekretua da kontu ematea zuek eukitzeko azkeneko likidazio hori nola gelditzen. Kontu ematen da, zer gutxi esateko, zerbait esateko, kontu ematen da. Laugarren puntu izango litzeko aurrekontu luzapenaren zuzenketaren kontu ematea, 2025 kaur 00 bat, 2025/07/34 dekretua. Hemen ere bai esan, kontu hartzaile aldaketa medio, hor badakizue aurrekontu luzatuen inguruan gauza batzuk argi daude, eta beste batzuk ez dakite kontu hartzaile bakoitzak bere interpretazioa egiten du legearen arabera zer dan luzatu daitekena, edo ez hor badakizue, gastu arruntetan eta lehenengo kapituluan eta bigarren kapituluan bai luzatzen diela partidak abenduak 31ko data horrekin, eta gero laugarren kapituluan diru laguntza horietan eta izendunak ez dira luzatzen deialdi bidez dijoztenak bai, baina inbertsioetan ere hor interpretazioa zabaltzen da, errepikatzen dien inbertsio horiek urtero errepikatzen dianak luzatzen dien edo ez dien, Irunek badirudi errepasatu zula edo luzapen bere garaian dekretu bidez onartu zen luzapen proposamen hori, eta ajuste bat planteatzen zuen, interpretatzen zulako luzatu zien gauza gai batzuk edo etziena luzatuko, gero ikusiko dezuek gehigarritan adibidez azaltzen dela, hemendik kendu doikuntza hortan kendu dien gauza batzuk, baina bai da olako
kontu hartzailetzatik egindan zuzenketa tekniko baten berri ematea. Aurrekontuaren luzapena alkate dekretuz onartzen da, aurretik onartu zen, da orduan egin dana da horren zuzenketa, kontu hartzaileak esandako irizpideen arabera. Egia da gehiegi ez gehala sartu, bada gehiegi ulertzen ez dugun gai bat eta oso interpretazioetara irikita dagoen gai bat, eta berak hola proposatu du, eta ez dugu gehiago, ez geha eztabaidatan sartu egia esan. Kontu ematen da. Bosgarren puntua izango litzake 2025ko aurrekontu luzatuaren gainean kreditu txertaketen berri ematea, eta izango litzake 2025 IHBI 0001, eta dekretuak izango liake 2025ko 0741 eta 0791. Hemen kontutan izan 2024ko likidazioa isten danen, egia da, badaudela bai inbertsio batzuk eta bai gastu batzuk, nahiz eta 2024ko partidatan onartu, oraindik bukatu ez dielako, fakturak iritsi ez dielako, konpromiso horiek badaudelako. Ez orduan hor, bai kontu hartzailetzatik eta sai jundia partida guztik rebisatzen, hori da, hau da aurrekoan planteatu genizuen dekretua, horra adibidez ikusiko duzuek, gauza batzuk egia da, ez diela oso erraz ulertzeko, adibidez, gero, ez hori ez dago txertaketan, kasu honetan adibidez ez da txertatu, nahiz eta lizitazio atera inventarioa adibidez, kontu hartzaileak ikustezulako hori ondoren txertatu beharko genukela, baina, ikusten baldin badezu, denak ez die partida berrik, baizik eta 2024en zeuden partidak, oraindik bukatu gabe daudenak. Eta hor, bai, bialdu informazio batzordean azaldu genizuen dekretu hori ez aldatu eta beste bat egiteagatik, egia da, bai detektatu zala, txertaketa hortan, falta zala, zuhaiztiko eraberritzea bukatzen nahi die, azkeneko ordainketak aurten egingo die, eta ez dakigu zergatik, hor akats bat eukizuten, zerrenda luze hortan, ez zutelako txertatu, iaztik zetorren inbertsio hortan, aurten egin barko dien ordainketa horiek, eta horregatik, bigarren dekretu bat egin da, beste zuhaiztiko eguneko arreta zentron falta dan ordainketa hori burutzeko, partida txertatu, ze horrek, zueke ulertzeko, nahiko deserosoa izaten da, ze hornitzaile guztik deik aukitzen ditugu, libratzen da urtarrile gutxi gara bera urte bukaera arte, oraindik ere fakturak sartzen dirako urte bukaerako, baina otsaien eta martxon likidazioa bukatu eta txertaketa hauekin arte ez daude operatibo partida hauek, eta egia da ez dela udaleko eguneroko jardunai begira, ez dela oso erresa izaten, hornitzaile guzti horiei esan behar izatea, likidazioa bukatu arte, partida horiek ezin ditugula txertatu, orduan hori, zure jakiteko hauek diela aurretik ja hartuta dauzkegun konpromiso guztioi erantzuteko, eta behin txertaketa beko onartuta, ordaindu ditugu faktura guztioi. Kontu ematen da. Seigarren puntu izango litzake 2025ko aurrekontu luzatuaren gainen kreditu aldaketen proposamena. 2025 ICAZ 0002 espedientea. Bai, hemen ja dagoeneko bai sartzen geha, hau plenora datorren erabaki bada, eta dagoeneko bai sartzen geha indarrean dauden luzatutako aurrekontu horiek, diela azkenen indarren dauden 2025ko aurrekontuk, eta horien gainen urten zehar pentsatzen dut aldaketa gehiago inbarko ditugula, baina badakizue lehen esan deten bezala luzatutako aurrekontun ez daudela izendunak dien hitzarmenak. Orduan, batez ere ikusten duzue, bat lau ezazten dian laugarren kapituloko hitzarmen izendun guztik jasotzen die, bai udaleko elkarte ezberdinek izan kulturako, baina izan momentu baten ordizian bera ere, zai zeudelako partida hauek sortu edo txertatzea, ze bestela ezin genitun beraiekin formalismogatik, hitzarmen hauek eta ordainketa hauek, zueke baita jakiteko, esan dugu, baina hitzarmena sinatzen denen ordainketaren 100 bat egiten da. Normalen 180,
ulertzen dugulako, herriko eragilek eta diela, diru hori aurreratzen da, eta gero zuriketa egiten dute, eta zuriketakin 100%, ez? Baina, bai da hitzarmen hori sinatzea puntu garrantzitsua behaientzat, diru laguntzan 180 jasotzen dutelako, orduan, hori da dakarkiguna, eta gero hor, azaldu zan bezala, hor badaude, leno esan dizuegun bezala, kontu hartzailearen luzatutako aurrekontu horren revisioan, berak bai interpretatuzun, berez aurreko kontu hartzaileak interpretatzen bezala, auzotako komun publikoak, aurre parkek berritzea, horiek egitea jarraikortasuna zuten inbertsioak ziela, oraingoak ez du ulertzen, orduan hori bai ekarri da, hor badauden nexteko laguntzekin ere dauden ajusteak, komentatu genizuen bezala, badaude bi partida garrantzitsu, ulertzen, guk aurreratuko duguna, baina da brigadako pabioian zuten kaltek sortutako bai egin barko dian konponketa lanak, baina baita ere garbiketa bereziak, logikoki aseguruari eskatu dizkiogu eta reklamatzen ari gea gastu horiek, badakizue baita normalan aseguruak 100% ez dutela estaltzen, normalen, baina egia da ezin gendula gehiago itxoin eta lan horiek martxan jarri barra zeudela. Eta hemen aipatzen dizuen, berrikuntza edo gauza raroa baita da, naiz eta lizitazioan atera gendun, udalondasunen inventarioaren partida hori, txertaketa bezala azkenean kontu hartzaileak esaten zuen bi kapituloko hori ezin gendula txertatu, eta hori txertatzen da. Komentatu genizuen bezala, Urdaneta eskolan guraso elkarteak abian jarri don parte hartzen prozesua patioara berritzeko ere hornituko da diruz, eta printzipioz ikusten duzue beste praktikamente gehienak hitzarmen izendunak diela, lehenbailen sail guztiak ja badaukate agindua, gaurko plenotik pasako zala, baina beraiei ja esan zaie eragile ezberdinekin harremanetan jartzeko eta batez ere urgentzia dutenek hasteko tramitazio hori lehenbailen, partida erabilgarri dagoen lehenengo egunetik ordainketa horiek aldan azkarren egiteko. Beraz, bozkatzen dugu hasierako onarpena, eta gero dakizun bezala, espediente egongo da, 15 egun egongo da esposizio publikoan, barkatu. Bueno, nosotras somos conscientes de que muchas de estas partidas son importantes para el municipio y en efecto compartimos la necesidad de atenderlas. Sin embargo, en esta ocasión nos vamos a abstener y lo repito, nuestra abstención no está motivada en el contenido del documento de la modificación, sino más bien va un poco más allá. Es más motivada por la ausencia de un marco, un acuerdo un poco más amplio que permita avanzar en una planificación presupuestaria compartida. Dicho esto, mantenemos nuestra disposición al acuerdo, seguimos creyendo que es posible construir consensos si existe verdadera voluntad para ello. Bakarrik puntualizazioa eta aztu zaite esatea, txertatzen dien, badakizue hitzarmen bidez dauzkagun diru laguntza guztik, diru laguntza plan estrategiko barruan egon bar diela, hor ikusiko duzue bigarren puntun hauek die aldatzen dien hitzarmen hortan, zerrenda guzti hortatik aldaketa dauketen horiek, gaur onartzen da partida horiek txertatzea gehigarri bezala aurrekontun zegoain ez daude, ezin zielako luzatu, baina hor zuek ere jakiteko badaudela batzuk modifikazio txikiak dituztenak, hor ikusten dezuen kirol sustapeneko handipen, proietan 9.000 88.000 eurora, hori da, badakizu azkenen hitzarmen bidez adostu gendula kirol taldek majoriko federatutako egiten duten ekarpen hori hitzarmenen sartzea, hau da, guk hitzarmenak handituko zaizkio udalak hori estaliko du diruz eta beraiek ekarpena majoriri egingo diote, eta hor bazegon azkenekoa plan estrategikoan azaltzen etzan pilotazale elkartekin hitzarmena hor badakizue ekintza ezberdinak ere dituztela, baina batez ere pilotazale izaten da arduraduna bai Orriziko Santana jaietan eta Euskal jaietan antolatzen dien pilota partidu horien antolakuntzana.
beste modu batera egiten zan, nolabait esateko gastuak beste faktura bidez edo planteatzea, eta hor, bai ikusi zan, beste eragile guztikin bezala, egokina zala, udalak zeukan harreman hori elkartekin, beste elkarte guztik bezala sartzea plan estrategikon eta hitzarmen bidez arautzea. Horregatik, ahaztu zait komentatzea, aurrekontuan txertatzeko, baino plan estrategikokin bat juteko diru laguntza guztik, bigarren puntua izango dela aldaketa horiek onartzea baita plan estrategikoaren barrun juteko aurrekontuan doazen partidekin bat. Komentatzen egin zena, prozedura aldetik, momentu honetan hasierako onarpena emango zaio, eta gero egongo litzake esposizio publikoan, 15 egunez, eta inongo alegazioak ez balitzake egongo, zuzenean ja behin betiko onarpena izango luke. Alegazioa almadu erantzun dira. Eta bukatzeko bakarrik esan, Bibianaren pixkatit hartzetik abiatuta, hau bai dala nolabait esateko, bakizue guaintxe onartu zala likidazioa onartu arte soberakina ez dago, aurrekontun gainen aldaketak egin alizateko, nolabaiteko urgentziazko lehen aldaketa da, eragile guzti hauek ikusten dalako, baina bai gure aldetik ere, bai ulertzen dugula, hala uste dugu gaina, esan dugun bezala, elkar ulertzea beharturik gaudela, oraindik ere luzatutako aurrekontu horietan, ez dagoelako inbertsio espezifikorik, ez daudelako aurretik egon daitezken 11 gai, eta horien inguruan logikoki adostasunak lortzen junbarko gehala, adostasunak eraikitzen, eta hitz egiten, hurrengo plenotan ere, aurrekontun gainen, aldaketa bidez adostasun horiek egi bihurtzeko. Ados bazaudete, bozkatzen dugu. Aldeko bozkak. Aurkako bozkak. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. 7. puntu izango litzake kontu hartzailetzaren ingerak 2025 10, 11 eta ebazpenak 676 eta 675. Kontu matea. Da? 8. aldiz 2025ko martxoko alkatetzako dekretuen berri ematea, eta izango litzeke B25/03 batetik B25/0682. Kontu ematen da. Eta 9. puntua galderreguak izango liake. ¿Joser? Sí, nosotras queremos hacer un ruego. Bueno, al inicio del pleno os he pasado un documento a cada una de ustedes y el ruego es pediros que reviséis el documento. Nuestra intención era en el pleno de esta tarde traer aquí una modificación del orden del día e incluir como un nuevo punto que este pleno pueda aprobar una declaración institucional, teniendo en cuenta que el día 17 de mayo se conmemora el Día Internacional contra la Homofobia, la Lesfobia y la Transfobia, una fecha de especial relevancia para mostrar el compromiso institucional con los derechos del colectivo LGTBI. Y decíamos nosotras que quizá hubiese podido ser una inclusión por urgencia, ya que este es el último pleno que tenemos previo a esta fecha, ¿no? Pero bueno, también sabemos que a través de la Junta de Portavoces tiene facultad para aprobar una declaración institucional como estas y repito, aquí os rogamos que podáis revisar el documento, que aportéis y que construyamos un texto conjunto. Y en este momento, desde nuestro grupo, nos gustaría trasladar al alcalde toda nuestra solidaridad ante los sucesos que han acaecido en el municipio, decirte que no estás solo, que tienes Ordicia contigo y que todas y todos te respaldamos en este aspecto. Pues lo mismo que te ha dicho Viviana, ya estuvimos a Dur, te lo dije y bueno, pues eso, lo mismo, que no te lo leo porque ya lo sabes, pero
estamos contigo con este tema y, bueno, que besarka bat. Eskerrik asko. Bueno, yo ya te lo he dicho en privado, pero bueno, para que quede constancia también públicamente en el Pleno, estamos completamente en contra del acto que ha ocurrido, en contra de tu persona. Me parece, vamos, fuera de todo contexto, además actual, en el momento que vivimos. Y vamos, nada justifica, pero nada, que pueda haber unas pintadas que puedan intentar, aunque no lo consigan, da igual, bueno, pues meterse en este caso con una persona, con un cargo público, da exactamente igual. Entonces, vamos, toda nuestra solidaridad contigo, todo nuestro rechazo y como te dije, vamos, hablaremos sobre las actuaciones que queramos llevar a cabo. Es una declaración institucional, pero cuentas con nosotros para cualquier acto. Bai, bueno, barkatu, banan eskertu nahi izan dizuet labur, baina, bueno, nire aldetik eskerrik asko denai, bueno, jasotako babes eta babes eta apoio eta maitasun mezu eta keinu guztiengatik. Bueno, adierazi nun bezala, niri momentu hontan, nire bizitzan momentu hontan, zorionez, pertsonalki olako zerbaitek, bueno, ez dit eragiten, baina uste dut, datozen garaiotan ere, isilik tokatzea gelditzea ere etzaigula tokatzen, ez dala aukera bat, eta momentu baten, ni bai gogoratzen naiz, izan nintzen mutiko nerabe horrekin, Ordizia bezalako herri txiki baten bizidan eta armairuan bizidan nerabe horrekin, eta bai uste dut, urtek pasa dira, gauza batzuk aldatu dira, besteak ez zorionez, baina garai hortan orain bizideten bezala bizidet, baina badakit zer dan beste modu batean eta modu isil eta ilun batean bizitzea, eta erreferenterik edo olako zerbait gertatzen zan momentuan, erabateko isiltasun batekin bizitzea, ez? Nik uste, zorionez belaunaldi berriei helduleku hori eman behar diegula, esan behar diegula Urdizin edo edozein lekutan aske bizitzeko eta sentitzeko eskubide osoa dutela, eta nik jaso deten sare hori, apoio sare hori eta aitortza eta maitasun sare hori ere, beraientzako ere badagola, ez? Eta hori da nik uste den artean lortu beharko genukena, eta hori aprobetxatu nahiko nukela denai eskerrak emateko zuen mezuengatik. Bueno, nire aldetik ere idazkaritzetik langileen ordezkariek ere idatzitxo bat egin dutela, eta langile guztien danago dela zurekin, eta babes guztia alpazula gure aldetik ere. Hemendik ere eskerrik asko bai langile batzordeak atera dune ohar horri. Bukatutzat emango dugu plenoa, bai.